Umetatik, etxetik, bizi izan dut, erlijiotasuna, kristau fedea, eta Nazareteko Jesusen ganako hurbiltasun hori, ezta? Eta halako batean, 11 urte edo nituela, esan nuen, apaiz gustatuko litzaidakeela izatea. Eta 11 urtekin, seminariora joan nintzen, gurasoentzat, ohorezko pauso bat zan, Eliza hau zein da, Jose Agustin? Santa Maria parrokia da. Bera, 6. mendekoa. Eta nola gogoratzen dituzu zure mesak hemen Santa Maria parrokian? Oso gustora, beti saiatzen zinen, altzan eta gaurkotasunarekin egitea, ezta? Bai gazteen mezak egiten genituen garai haietan, baita ere aurren mezak, baita ere, eta gero eukaristia normalak, baita ere, ezta? Eta beti berrikuntzarekin. Hemen ematen zenuen mesa batean, ezagutu zenuen zure egungo emaztea. Nire maitasuna sortu zen. Nola izan zen? Gauza oso polita. Emaztea Miriam du izena, eta bera egia da parrokiko katekista zen. Eta orduan, egia da, nik hainbeste urtetan, 22 urte egin ditut apaiz. Eta emakume pileekin egon naiz lanean, eta suertatu zen, ni maite mindu egitea. Edo biok maite mintzea, ezta? Endaian geunden, Florenia oso jardin oso polita da, eta esan nion, Miriam, nik erabakia daukat, erabaki hartuta daukat, gustatuko litzaidake gure jardin honetan ureztatzea. Eta bera ere animatu zen, esan genuen, horrela jarraituko dugu, edo pauso bat emango dugu, eta elkarrekin bizitzen hasiko gera, eta orduan zoritxarrez Elizaren historian apaizak ezkondu gabeak izan behar dute. Pena bada, nik egia esan, niri galdetzen didatenean, eta apaiz sentitzen zera, ala sentitzen naiz, gustora, eta lagun batek esaten dit, Gipuzkoan jarri ezkero, egun apaiz hilaran, eta esan, hauetatik batek apaizu gautziko du. Eta esaten zidaten, izango hitzake 97. Eta Elizan estamentuen presiorik sentitu zenuen, esan zenuenean hau utzi behar dut? Bai, eukin nituen. Presioa baino gehiago, nik esango nuke, hori ez, esan ez, zergatik ez duzu egiten etendura bat, eta joaten zara Euskal Herritik, Erromara, edo nik esango nuke Elizarekiko krisia sentitu nuela, ezta? Sinisten dut, esaten dugunean, gure kristau izakeran, ni beti esaten dut gauza badala sinisten dut Jainkoagan, baina ez da berdina esatea sinisten dut Elizan. Eta zoritxarrez askotan maitasun horren ispilu garbia ez da. Kako artean esango dut, ez? Fede ezitzaile edo, fede maixu edo, fede gidari izatetik, hori usten dezu, eta, alde batetik karga horik kendu egiten duzu. Bestaldetik, gogo bat, ez? Esaten dezu, pozi sentitzen naiz, Elizaz ezkontzeko nereak pasanituen. Egia esan, Eliza etzan oso ondo portatu, ez da? Ezkontzako eguna atzeratu behar izan genuen 4 hilabete. Elizaz ezkontzeko agindua baimena etorriko zitzaidalako, Erromatik. Nik esan behar dut, apaizua usten dudala, desoreka afektibo bat izan dudalako. Eta ez dut izan desorekarik. Baina, Elizaren legeak oso ondo jarriak omen daude, omen esaten dute, eta orduan amore eman behar izan nuen, baimen hori lortzeko. Elizan, gaurkotasun gutxi ikusten dut, egia da, eta nik beldurra ikusten dut asko Elizan, beldurra. Penaz esaten dut, eta agian nik ez dut ezagutuko, baina hemendik 40 urtetara o 50 urtetara ezagutuko dituzte gure seme-alabek edo gure bilobek, Elizan, Eliza Katolikoan ari naiz noski apaiz ezkonduak, eta emakumeak apaiz.